Zigor, Añibarro, Tornero, Abaroa eta Gabri. Eta Lemoari dagokionez, Javier González Etxebarria entrenatzaileak alkalde jarri du atepean, atzealdean Samuel Piete, Josu Iglesias, Gorka eta Iker Segin, Solaun eta Oñatz Bilbao Euskarriak, Rebollo, Antonio Rojas, Borja Navarro eta puntan Orbegozo, Iñaki Zarate, Gaizka Arkarazo, Markel Robles, Ángel Gandara eta Daniel Suárez ordezkoen aulkian. Eibar sailkapenean azkeneko postuetan da momentuz, lau jardunaldi jokatu eta gero kontuz lehenengo erasoan, lehenengo aukera Lemoarentzat, Rebolloren jokaldia eta lehenengo kornerra aterako dute bizkaitarrek. Esaten nintzen, 17. postuan dela, lau partida jokatu eta gero lau puntu besterik ez ditu Manis Mandiolaren taldeak, puntu bat gehiago momentuz Lemoak 13. postuan da, talde bizkaitarra partida bat irabazita, bi berdinduta, beste bat galdu dute Lemoakoek, eta Eibarri dagokionez esan behar, oraindik ligan etxean Ipuruan ez duela partidarik irabazi eta ez duela golik sartu. Utxe eta 3 galdu zuen lehenengo jardunaldian Bilbao Atletiken aurka, Logroñesekin utxean amaitu zen partida. Beraz, oraindik zaleek ligan ez dute hemen etxean Eibarren golik ikusiko. Bai, Lanzaroteri 4 sartu zizkiolako, urrengo kanporaketan izango da gainera Manis Mandiolaren taldea. Baina ligan kostatzen ari zaio denboraldi hasiera honetan. Juanan Larrañaga, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ja, ze Eibar ikusten dugun. Ez da bere lekua esango genduke, oraindik ere jetxira postuetan arrankatzea ero kostatzen ari zaio Manis Mandiolaren taldeari. Bueno, askotan gertatzen da hori, talde askori gertatzen zaio, ez lehenengo jardunaldietan, beraien jokoa edo beraien lekua bilatu behar dute eta ezin aurkitute biltzen dira. Hemen ikusi genuen Atletiken aurka, eta ez zait iruditzen partiduak askotan komentatu dugu hori, ez zait iruditzen partiduak izan zuen emaitz hori garbi erakusten zuenik bezalaian segertatu zen, ez? Eibar zerbait gehiago egin zuen, utzete 3 hori ala ez izateko, gertatzen dena ate aurrean ez zuen asmatu, eta besteak asmatu zuen eta hor bukatzen da, ez? Gero gauzarik garrantzitsuen entzuten hori hasteko Irune irabazi entzuten da horrematu zuen pixka bat lasaitasun puntu hartu zutela eta gero baita ere egutegia ikusi behar da, ez? Jokatu dute Irunen, jokatu dute etxean Logroñesaren aurka, Logroñes iruditzet taldea egin duela goian egoteko talde bat, naiz eta berari ere kostatzen ari zaion, Lemoak berdin duzuen aurrekoan Logroñon, alabez aurka jokatu zute Gasteizen eta, bueno, nik uste dut gogorra izan duela hasiera, ez? Hasiera gogorra izaten ari dira denak esate batera duten alkar norka jokatzen ari dira. Bai, bueno, bere lekoa bilatuko du. Eibarre pixka bat hartzen duenean tonoa eta asmatzen duenean etxean ondo jokatzen, badituela jokalari eta jokoa gauza ondo egiteko eta orgoian egoteko. Lemoari dagokionez, Larrazabal joan zen Atletikera, zuzendaritza berriarekin, Javier González Etxebarria iritsi da aulkira, eta ia urtero bezala aldaketa asko, 14 jokalari berri, iazko gutxi geratzen da hemen. Eta hasiera, bueno, 5 puntutxo ditu momentuz Lemoak, iaz sailkapen erditik gora ibili zen. Erne, erdirak eta berriro Rebollo kateko sake izango da. Ea zer eskaintzen duen talde bizkaitarrak. Helburu hauen helburua berriz ere mailari uste izango da, printzipioz. Printzipioz, bai, bere helburua hori da, ez? Baina lehen urtean ikusi genuen hor goian kokatuta. Eta pixka bat nekea edo gero Federazio Kopa hortan ere finale iritsi zen eta horrek ere askotan astean zer jokatze horrek ere nik usten taldea pixka nekatu zuela baitza ere, bai fisiko eta mentalki, eta hor azkeneko jardunaldi eta pixka bera egin zuen, baina nik uste oso demoraldi hona bete zuela, ez? Beti bezala, holako taldeetan gertatzen dena, jende asko aldatzen da, jende berria etortzen da, eta abertzen ematen duen, ondo hasi dira, irutzeinik oso ondo hasi dirala. Beraiek etxean bildu batetik irabazi zioten baita ere, Logroñon berdindu dute. Sestaon galduarren irutzi zaite, nik uste dute behar zituen puntuak, euki behar zituen puntua bada euskala, ez? Eta, bueno, beraiek lasaitasun puntu hori badute. Beharra gehiago da hori barren kasu honetan, hor behetik ateratzeko, naiz eta lehenengo jardunaldia duten diferentziak ez diren. Baina hundiak, naiz eta puntutan egon, irutzi zait, eskat parekatuko dela. Gaurria agurtzeko astirik ez dugu izan, partida bere alasi zaigulako, baina Joseba Orkiola gure lankidea beti bezala hortxe da, aulkien inguru horretan,
Ateri momentuz, Joseba, arratsaldeon. Alaxe da bai, sirimiri pixka bat, baina bai, esan dezagun ateri dela. Jendea ere, bueno, pixkanaka gerturatzen ari da, baina orokorrean aurreko denboraldian ikusi genituen, jende uholdeekin alderatuta nahiko giro umela dago, bai zelaian, bai berdegunean eta baita kanpoan ere. Ilusioa kosta behartzaile, armaginen zalei berriro ere berpiztea izan ere kolpe handi xamarra izan zen, bai Sabadellen eta bai Alkoianoren aurkako kanporaketetan euren helburuak ez betetzea, eta orain hortxe dabiltza, aparraren ostean berriro ere ilusioa berreskuratu nahian. Gaurkoan, armaginak zementarien aurka, batek esango du, partidu astuna orduan, bi izengoiti horiek aipatuta, baina nik uste joko aldetik interesgarri daudela biak, Eibar zalantzari gabe inoiz pentsatuko ez luken lekuan dago kokatua, eta Lemoa beti bezalaxe gerra emateko pres, Bilba Atletikeko lehoitxoak erabat isilarazi zituzten, epaia tarteko edo ez, baina garaipen eskuratu zuten Jon Orbegozoren gol bati esker, eta aurreko astean Logroñon, ja Las Gaunas berritua nahikoa betea zela, banakoa lortu zuten azken asperenean. Beraz, Lemoarekin betiko legez ez dago fiatzerik. Partidu politia izango da, eta ea, bai batentzat eta bai bestearentzat, baliagarri den behintzat sailkapenean aurrera egiteko. Gu horren lekuko izaten aleginduko gara. Hala da, eta momentuz jokoa etenda dago, hor da Josu Iglesias min hartu du, aurreko jokaldian lurrean geratu da, eta momentuz, bai, Osoa etzuen ondo egiten, zelaia utzi egin du, eta berehala jarri ditu bi jokalari Markel Robles tartean, Javier González Etxebarriak berotze ariketak egitenea jarraitzerik duen, Josu Iglesiasek iaz Irunen Real Unionekin aritu zen, aurtengo fitxaketa Lemoan 10ekin momentuz, Bizkaitarrak alboko sakea Lemoaren alde, Samuel Pietek aterako du alboko sakea, denak aulki ingurura begira, ea osatzen denea jarraitzeko aukera duen edo ez, galdetuz. Bitartean atzeko lerroan sartu da Oñatz Bilbao, saiatu da. Ja pausoa ezin zuen, etorri denean. Saiatu da, pausotxo batzuk eman ditu, egin ditu barrua, baina berriz ere atzera. Eta aldaketa, Bai, giarretako problema arazoa dauka, nik uste dut austuraren bat izango duela. Markel sartuko du. Istarra atzekaldean eta... Kontoño! Lehenengo arazoa. Lemoarentzat partida hasi eta berehala min hartu duelako Josu Iglesiasek. Markel Robles zelairatu beharko du. Legeitxarrak egia esan ez du gehiegi berotu. Orain momentuz Oñatz Bilbao pasadu zentral postura atzera, gero agian hor jarraituko du Markel zelaiardian edo euskalo. Begira, hor egin duen saiakera hasi eta keinua argia da, iztarrean hor ezin du. Ja, gelditu denean zelaiardian, hor Arrobarrenarekin izan du ez da bat, eta hor, ja, jaiki denean... Txikilonbraina, arazoak baloi ateratzeko azkenen urrundu dute Lemoarrek, bai joanen. Zaten jaiki denean ja pausoa etzuen ondo ematen, ja pausoak gesto oso arraroa egiten zen. Esan duzu, ez zintzula zapaldu? Ez ba, eta iruditzen zaite, hor ja nabaritzen zela berak ezin duenean hori egin, hor austuraren bat edo badagoela. Eta ez dago, jarraitzen. Hortxe lehenengo aldaketa beraz. Alaxe da bai. A ber, Josu Iglesiasek utzi eta Markel Robles berdegun eratuko da. Robles lekitxarra ere, sasoi batean Real Unionen ibilitakoa. Bai. Jokalari garaia oso altua. zelai erdira ematen dut, Zola honekin batera jokatu dutela, ez hor denboraldian jokatu zuten eta hala zen, eta askotan erabiltzen zuen Larrazabalek, faltetan eta batez ere beti referentzia moduan, goian, Markel Robles, baloi horiek buruz ikutzeko, beraz atzeko lerro hori berregin behar izan du, eta lehenengo aldaketa egin behar izan du Javier González Etxebarriak. Rosek baloia egalera eraman du. Berriz ere erdira, hor da Txikilonbraina, atzera jokatu beharko du Txikilonbrainak. Arregik atzera, Balini, gaur berriz ere Arregi titular. Añibarro aulkian utzi du Manis Mandiolak. Eta haien harrigarriagoa Vincent deialditik kanpo utzi duela. Harrigarria, beti ere kanpotik ikusita. Lehenengo partidan, Bilbao Atletiken aurka minutu gutxi jokatu zituen, gauzak
ondo egin zituen, eta batez ere kopako partidan Lanzaroteren aurka sekulako erakustaldia eman zuen Vincentek. Erdirak eta oso onak atera zituen, goleko baloiak jarri zituen. Ez dakit, joan zen astean Mendizorrotzan